Gernika-Lumoko udalak urtarrietik aurrera udalerriko hainbat kaleetan jarduera bereziak burutuko ditu tokiko bideen segurtasuna eta egoera ona bermatzeko funtsezkoak diren esku hartzeak. Tokiko bide sarearen egoera berritu eta hobetu nahi du Gernika-Lumoko udalak. Horretarako 110.000 euroko inbertsioa burutuko du. 5.700 metro kuadro baino gehiagoko galtzada solatu eta seinaleztatu ahal izango da horrela, 4 asteko egikaritze epearekin. Gernika-Lumoko udala etengabe kezkatuta dago bide azpiegiturak behar bezala mantentzeko, herritarren segurtasunerako eta tokiko trafikoaren funtzionamendu egokirako duten garrantziaz konturatuta. Hobekuntzarako kale hauek aukeratu dira. Alondiga kalea, 286 metro kuadro, Zeharreta aparkalekua, 386 metro kuadro, Errekazarra kalea, 1.404 metro kuadro, Carlos Gangoiti kalea, 1.286 metro kuadro, Miguel Unamuno kalea, 421 metro kuadro, Kalekotxu kalea, 320 metro kuadro, eta San Pedro bidea kalea, 387 metro kuadro. Prozesu hasteko kaltetutako galtzadak fresatu ingo dira, 5 zentimetroko lodierarekin, hondatutako materiala kentzeko eta baimendutako zabortegi batera eramateko. Gainera, bidearen egoeraren zuinketa ingo da, euriurak usteko behar bezala erortzea bermatzeko eta hala behar duten eremuetan saneamendu puntualak egingo dira. Atariko lanak amaitu ostean, asfalto beroko geruza berria jarriko da, 5 zentimetroko lodierakoa, dagoeneko fresatuta eta saneatuta dauden kaleen gainean. Asfaltoa lurrari ondo itxasten zaiola ziurtatzeko, emultsio bituminosoko geruza aplikatuko da. Asfaltoa behar bezala trinkotu ostean, obrek eragindako zerbitzua konpondu eta dagozkien bidemarrak margotuko dira. Horrekin, udalerriko kaleen hobekuntza osoa osatu nahi du Gernika-Lumoko udalak. Esku hartze honen bidez, udalerriko funtsezko arterien soladura berritzeaz gain, hiri azpiegitura indartu nahi du. Mugikortasuna erraztuz eta ibilgailuen zein oinezkoen segurtasuna bermatuz. Obra horiek bideak etengabe hobetzeko beharrari erantzuten diote, herritar guztien onurarako ahalik eta egoera onenean daudela ziurtatuz.